Ginen grabatzen bideoa beste tripode bategaz, eta galdu dut nire tripodien gantzatzeko olako torniotxu bat. Horren ez dut bidizua hasi. Igual lagan eban invernaderoen, igual egon ginen grabatzen han. Ia no ikuste da ber. Ez dut topo inondik, ez dakit zein goten. Ez dakit hemen goen daten salduko da ben, edo esteran beste aterosi berko dut. Momentuz, kamera jarriko etorzen lekutan. Eguraldi hona dagoen ez dagoen zebeitzeko, gainera ez dakit, humore txarra nagoen ez dutela gorkitzen tripodian hori tornillo, noi bueltak emotera ia espegatzen esan apur bat. Ze politaren lekua honetan. Kristo paseue, kristen euskixe dau, mendixere guztitzatik. Ibarra be, oso politxe, animalixek. Altatzen dira ardixek. Ardixek edo eskeri zamazan hau, super politxe. Hau zetxin ja, buelta jarrezen da, ordu bateko buelti edo. Egan dut, zinezkiro apurratein. Teni uste dut jumi garela eskolara barriro umeekin. Eta amak nahi ban, sukatatzi tortilla bat edo eruteko eskola, baina etxien ez dau patatarik, ez dau kipurarik, orduan ez dut ustein gotenik. Hone ikusiko gu. Azkenean ez da tortillarik egin, ez eman ez behitxoko tortillarik, baina bueno. Andreekin dagoelako ensalada bat edo ez dakitzen dagoen eta eruteko umeentzako eta jazta. Eta bagorri eskolan barriro, beste etzu jo, kanta apur bat eta hori agarringo gune. Ez gara barrio etorriko eskolara, beraz. Agur eskola! Gaztein goodbye.